Bueno, internazionalismoarekin nire lehen harremana noiz hasi zen azaltzeko, nik uste, hasteko eta behin, kontzientzia politikoa noiz hartu nuen edo pentsatu beharko nukeela, eta kontzientzia politikoa gutxi gora bera eskola garaian, ez, hartze zu, mairo, mala, bau, zurtekin hasten zen kontzientzia politiko horrekin pixatu da, no, astapenak edo, eta behin kontzientzia politiko hori hartzen duzula, Euskal Herrian herri honetan, bueno, logikoki Euskal Herriaren ba, askapen borroka horrekin bat egiten zu, pixkanaka, bueno, hainbat ideia hartzen dituzu, zure burua bueno, amoblatzen zoaz, eta hori gertatzen duen enean, ere Euskal Herriko gatazkan kokatu eta horre ba, askapen borroka horretan kontzientzia hartzen duzun enean, pixkanaka, bueno, ba, beste herrialdekiko jakimina ere pizten zaizu, beste borrokiko jakimina ere pizten zaizu. Ezkerreko ikuspegitik, ikuspegi irautzaigatik borrokan egian herri horiekiko jakimina. Eta horra hasten da nolabait, bueno, ba, hasierako kontzientzia politiko hori garatzen, eta internazionalismora pixenaka, edo kontzientzia hori, kontzientzia horretan internazionalismoak ere pixenaka ba, garrantzia hartzen du, ez? Alaren ere kasu pertsonalean, esango nuke igual, kontzientzia internazionalista hori ba, tinkotzeko edo tinkatzeko kapitulu garrantzitsu bat esango nukela izan nintzela askapenarekin ba, brigadetara joan nintzenean. Nire kasuan duela hiru urte nintzen, egia esan aspaldi nahi nuen askapenarekin brigadetara joan, buruan ekan aspaldi danik. Baina, bueno, horre ere, hainbat kontu dira eta beti lana edo dana alakua, pues, ezin izan nuen eta jun nintzen, ez? Duela irurtekan nire kasuan Argentinara joan nintzen birgai izan moduan. Eta han Argentinan ezagutu nituen borrokak, ezagutu nituen militanteak eta ezagutu nituen erraitateak nola bait, nire herriarekiko kontzientzia politikoa eta askapenaren borrokaren ba, balio horretasuna indartu egin zuen. Eta ere berean konturatu nintzen, bueno, ba, beti izan dena, ez? Tokiko hori, ez? Haien borroka gurea ere badela, bueno, ba, kontzientzia hori nolabait ere han finkatu zen, ez? Askapenako brigadetan joan nintzenen. Eta handik bueltan, bueno, Euskal Herrira bueltan, brigatik bueltan, nire kasuan hortik aurrera hasi nintzen askapenan militatzen, eta hor pixkanaka kontzientzia internazionalista hori bueno, ba, indartzen eta jazten jarraitzen dut, eta hau ez dalako sekula amaitzen, ez? Bide hau, bueno, borrokaren abezala edo utopiaren abezala, norbere burua ba, eztearena eta kontzientzia hartzearena, bueno, pixkanaka elikatzen dut joa, eta hemen hortan jarraitzen, eta pixka eta aktualitatea ematarren edo, esango nuke, bueno, ba, Euskal Herria botatu nintzenean, kontzen hartuta Euskal Herrian ere, zer testuinguru politiko bizi dugun, ze aro politiko bizi dugun, eta kontutan hartu da ere, aro politiko berri hau, bueno, ba, kapitalismoaren krisi batekin eta bueno, mundu mailan neoliberalismoaren beste ofentsi batekin tokatu dela kontutan hartu da, iruditzen zait internazionalismoa inoiz baino garrantzitsua da dela. Bueno, haien ofentsi bat eta gure kortrako kolpeak zenbaten inoiz baino gogorragoak izango direlako, eta herri desberdinen arteko elkartasuna inoiz baino garrantzitsuagoa izango delako. Orduan, esango nuke, un honetan Euskal Herria internazionalista bat inoiz baino garrantzitsuago dela. Segi herria batzen, ametsak egitan beti bihurtzen da, segi.